Gema Agirre Gomez Kortak bere bizitza erronkaz beteta egon dela dio. Beti oztopoa gainditzen jardun duela. Pertsona eskuzabala da ordea eta beharra dutenei laguntzeko presta agertu da beti. Laguntza behar izatea zer den ondo dakielako behar bada. Hala, 2000 urtean Miski Gobernuzkanpoko erakundea sortu zuen, Peruko aurrei laguntzeko. 15 urteko lanaren ostean amaitutzat eman du elkartearen ibilbidea. Otsailaren 25ean egingo du azken bidaia Cuscora, hango bizilagunei agur esateko. Zergatik edo zergatik erabaki duzu bertan bera ustea Miski? Bueno, hombre, eske gogorra itze zait, zera hori entzutia bertan bera botatzea, ba bueno, arrazoiak, alde batetik, zera, nik esaten detena, ja kanpaina momentu honetan, egiten dugu, hainbeste urtietan egin dugun kanpainak eta nahiko inbiablia dia zela. Zergatik? Ba, gero eta gutxiago saltzen dalako, herrifak eta kalean, eta padrinamentuena ere, nola hainbat pertsona Elgoibarren krisia dala, eroz dela, ez dela, lanik gabe gelditzu dian, ba, padrinamentuak duela 4 urte kentzen hasi zian. Eta orduan, duela pare bat urte murrizketak egiten hasi ginean, eta bueno, eske horrela jarraitzu eskero, hainbeste kostatzen da, peruraino joatia, orduan ez dupena merezi horrela jarraitzea. Gero bestaldetikan ere, nire osasunaren egoera ere bada. Bada. Gabonetan, 63 urte bete ditzu, eta nik uste dut ja, jubilatzeko garaia iritsi zaidala. Hala, pentsatzen dut, eta hemendik aurrera pizka lasaiago bizitzeko. Iritzen dut, nik ere zera, eskubidea daukatela ez. Oso gorra da, egunero irtetzea, eta gero, Elgoibarren nik uste dut, azkenengo urtietan, jendea gero eta tristea bai. Ikusten dala. Bai. Hombre, ni esponja bat bezala naiz. Eta hainbeste ordu pasatu ezkero, kalian, Iazkoa izango da zu, Perurako zure azken bidea, ez aurten basoaz berri. Ez, aurten ja nola zera. Jun baino lehenago, ja zela imprentan eta rifak eta egiteko, gauza guztiak imprentan ez, geneukan zera sartuta. Orduan pentsatzen genuen bestela azkenengo izango zen. Pentsatzen genuen ja nola ja nahiko bideratuta geneukala, ba, esaten dan bezala, etzar el resto, joan zan urtien eta gero ja urten azkenengo bidaia itxia eta gainera ganora zamaitzea. Ondo agurtzea eta hainbat ume bideratuta laga, zelkarte asko daude Cuscon eta ez dakit danak lortuko dugun, baina hainbat ume behintzat beste elkartetara jarri, beste elkarteetan eta lako gauzak itxia nahi dugu, orduan horregaitik guaz aurten. Eta azkenengo bidaia izango danez, emozio aldetikan eta oso berezixe izango da, ez? Ero zela aurrekusten duzu hori? Ba, jo, emozio horren aldetik. Ni pentsatzen aban, errezago izango zela. Ni pentsatzen aban, bueno, ja, garbi ikusten ditzut gauza, eta orduan, besterik ezin dugu egin. Baina lehenuan, igoratzen izan ikastolara eta joan ginen ean, hemen ekarri duten disko CD-an da ozen argazkiak eta ikusten, jo, eta lur jota zentzitzen dintzen. Momentu txarra izan zen, eskerrak, kumiak, galdezka eta hau ziala, eta hombre, azken finean, mantendu da banan apizkat, mantener el tipo esaten amezela, baina, bai, jota. Orduan lenguan, Euskadi erratitik ere ditxuziat, edo razaio bat, edo bestela, edo telebistan, ez ez esan. Elgoibarren, inguruko jendearekin bai, baina bestela lako gauzak ez nao, hola, porra dago, ezke, oso triste sentitzen naiz. Ume asko, ume eta gazte asko ditzu dira, Miskiren laguntzarekin, ba, bueno, ia zera karrerak eta maitzuta, nik izaten detena, hola, ez daukat ondo, hola, zerrenda bat eta eginda, baina zendagileak era izango dira, mabi bat, abokatuak ere 20 bat igual, eta ingenieruak, geixen ingenieruak. Bol izango dira, ez egun, baina hortzela, 80 bat, ero? Eta beste karrera teknikoak ere mordua. Orduan ikuste de, alde hortatik oso arro sentitzen dira. Hemen Miskik emandako diruari esker lortu da hori da.
Herri txiki baten izenean, Zegoibar, Eskifinean, inguruko zera herrietan ere, bueno, laguntza jaso dugu Getariako zera udaletxetik, mutrikun ez dakizik bat apagina dutu daukagun, 900 eta jaso dugu laguntza, baina bereziki Elgoibarko zera. Mutzaka izan da, laguntza, eta orduan alde hortatik oso arro sentitzen naiz. Azken finean, herri txiki bat dira. Zesango zenuk, Elgoibar herri solidarioa dala, oza, asko lagundu du, posi zaude alde hortatik. Nik uste dut baietz. Nero danetik izaten da, baina batzuk ba, ez daude baterea doz, zera hain urrutira batia eta dirua bialtzea, hamen da horzelako. Baina orain, era, krisi, bueno, ez dakizi bat urte gara bagun krisiarekin, zago dira bozu bat urte. Baina, zera, kritika horiek dik uste dut lena hozi ziala. Oza, batzuk ez daude baterea doz alako gauzekin. Batzuk ez dira asko fidatzen ere gobernuzkampoko erakundeetara ematen dan dirua gero nora iristen dan benetan. Alde batetik, izango dizuet, ba, arrazoi pizkatene bat dute, baina beti zalantza horiekin balin bat gaude mundua esan dutzuko. Naiz eta zalantzak edo uki, nik uste dut garrantzia daukala, behintzat, aldegun neurrian zerbait egitea. Gero, ja, bakoitza pentsatu behar du, amen, edo, han, edo. Nik ze bat aldiz esaten duten. Ezera, kanpora joate gara, no, amen ere laguntzeko prestetan gara. Ez beti zera kanpora amateko hauzak eta hemen ere sensibilitatea dukitzia da, bai hemen eta bai han, ez? Eta suposatzen dut honezkero oitzuko ziala, baina ikuste zutenean beste kontinente batetik pertsona bat zatorrela eureri laguntzera eta zu bezala gurpila ulkian zuk ere laguntza behar dezuna eta kontra esan bat bezala da, baina zu berai laguntzen, ez? Hori zela... Beitzu, zera, Elgoibar negutegia egin genuenean Quintinero zaukana zan hango presidentia erarduraduna komunitateko, zipazkantza du izena komunitateaz. Eta esan ziala, senyorita Gema, bueno, dan ere, baina ni egia esan da, itzoi edauzkat ondo gordeta, diotzean gordeta. Esan zabal, la senyorita Gema, que como veis, loka mira como nosotros, pero llega más lejos. Eta nire uste dut, erantzuna hor dagoela, ez? Ez era geratu zu erritik urten gabe. Ez. Jagoetan eskerrak, ez. Hemendik aurrera ere, jarraitzeko. Bai, nire uste dut, osasuna eukidezkero bintzat, jarraitzeko gogoa daukagula.